Hasiko naiz? Aurten 1986an 100 urte bete dira Aitzol eta Lizardi jaio zirela, Tolosan eta Zarautzen urrenez urren. Bi olerkari hauek, bi idazle handi hauek, jaio ziren urte berean, Euskal Herritik urrun, Marokoko lurretan, Tangerren, euskaldun bat hil zen, Aita Lertxundi frantziskotarra, 60 urte lehenago Orion jaiotako Jose Frantzisko Lertxundi. Elizak eta misio etxeak eraiki, bigarren hezkuntza eta lanbide heziketako eskolak zabaldu, Arabiera erakusteko eskola, inprenta bat eta Marokoko lehen medizina eskola eta ospitalea sortu. Behartsuentzako 35 etxe eta dohaineko jantoki bat egokitu. Tangerreko lehen musika eskola, korua eta banda antolatu. Marokoko orduko sultanak, Hasan lehenengoa, Espainiako erregearekin eta Leon 13. aita santuarekin izandako harremanetan bitartekari eta interpretari izan. Horiek denak egin omen zituen oriotarrak Afrikako lurretan. Bada gauza bat Lertxundik egindakoen artean gainontzekoak baino goraipagarriagoa iruditzen zaidana. Batez ere aldizkari honetan argitaratzeko. Marokoko arabieraren gramatika bat idatzi zuen. Bera hil eta urte askotara ere hara joandako atzerritarrek hizkuntza ikasteko erabiltzen segitu dutena. Zer nolako adorea eta maitasuna ez ote zuen jarri ia 30 urte zituela joandako euskaldunak horren desberdina den hizkuntza, filologia eta kultura aldetik ikasteko eta gramatika bat egiteko? Gogoan izan dezagun, Lertxundirena baloratzeko nolako jarrera eta jokabidea izan duen Espainiako kolonizatzaileek historian zehar eta gehienetan haiekin eskuz esku ibili den elizak gurutzearekin batera esportatu ohi duten lehenengo gauza hizkuntza izan baita, gaztelania. Aita Lertxundik bertako kultura eta hizkuntza landu behar direla adierazteko, bizitzeko egokitu zitzaion lurraldeko hizkuntza ikasten erakutsi zuen sentiberatasuna eta kemena, eta ez hitz hutsez, ekintzez baizik, eredugarri beharko genituzke geure zorioneko arduralaritza. Administrazio edo dena delako honetan euskera egokitzen eta erabiltzen saiatzen ari garen guztiok. Lertxundiren jarrera ondo adierazten dute bere hitz hauek. Hizkuntza ikastearen helburu bakarra bertakoekin harreman estuan jartzea da. Eta zerabilen jokaeragatik Espainiako gobernuak espainiaratzea behartu zuenean. Atzerrira naramaten. Orioko beste bi Lertxundik, Benitok eta Anjelek, aitzindari bikaina izan zuten bertako hizkuntza maitatzea, lantzea, edertzea eta zabaltzeari dagokionean.